Euskera badela jarrera politiko bat, eta nik badanik euskera hizkuntza bada. For many around the world, punk rock represents rebellion. But for the Basque youth, it stands for something far greater. It stands for their right to exist as a culture and as an independent nation. Hizkuntza debekatuta zegoen. Errepresioa izugarria zen. Errebelatzea eta esatea sortuko ditugu gauzak izan daiteke hurrengo belaunaldia, hurrengo borroka belaunaldia, eta elkartu egiten dena, eta beste adierazpen mota bat hautatzen duena. Gara horrela historikoki herri borrokalari bat, ez?